Buenas, soy Rubén Berrogui, responsable del departamento de análisis del Club Atlético Osasuna. Gure proiektua da bi fasetan oinarrituta dagoena, ez? Azkenean ba alebinetatik infantilak arte saiatzen gara analisis propioa eta indibilizatua egitea eta gero kadetetik aurrera bai sartzen dugu la analisis propioa baina baita aurkariaren analisia sartzen dugu, ez? Azkenean metodologia propioa daukagu eta horretan basatzen dugu gure lana. Bueno, orain dela bi urte departamento hau hasi zela eta bueno, bi urtetan bueno, kontutan izan da COVID-ari buruz, pausua handiak eman ditugu, ez? Adibidez, hasi ginen Federazio Navarrak egin konbenio bat hartu genuen entrenatzaileak etortzeko praktikak egitera, baina aurten ja lortu dugu kluba, adibidez, Promesa zen emakumeen taldean, jubiletan, analista propioa eta integratua egotea taldearekin, ez. Gure objektiboa da departamentu hau retroalimentatzea beste departamentuekin, esan dizudana, ez, medikoarekin, adibidez, lesioi bat egoten bada, adibidez, bideoekin, beraiek baita ikustea ze lesio mota daukaten edo nola egin duen, eta hori baita berentzat garrantzitsua da, ez? Azkenean, baita adibidez, prestatzaile fisikoekin, baita oso garrantzitsua da den departamentu bat egotea komunikazio jarraia, eta bueno, azkenean lortu nahi duguna da analisiko departamentua izatea nukleo bat beste departamentoekin lan bikoitza ez egitea, baina bai bidirekzionala, ez. Bai, bueno, azkenean orain dela bi urte, kluba postu handia egin zuen, eta bueno, adibidez, lau zelaietan hiru kamara dauzkagu jarrita, baita atezaineko zelaian, eta bueno, eta gero baita esan duzun bezala sala propioa daukagu analista bost ordenagailuekin, eta analista bakoitza bere ordenagailua, bere materiala dauka, entorno oso ona lan egiteko eta bueno, eta beste analistekin laneko elkar egoteko oso leku aproposa da, eta bueno, eta azkenean kluba apustu handia egin du eta horretan, eta bueno, eta nahi duguna da pizkanaka jarraitzea bide horretan. Bi objektibo daude, ez? Azkenean kluban finkatzea, izatea departamentu oso garrantzitsua, eta gero baita ligan izatea departamento erreferentzi moduan, ez? Beti kontuten izan da gure presupuestoa, ez dela izango berdina Sevilla edo Villarreal edo Atletico Madrid bezalakoa, baina bai izatea departamento erreferentzia nazioarteko klubetan, eta horretan objektiboa daukagu.